Cuba Información. La guerra psicológica, concepto... Guerra psikologikoa, gerra hotzaren hasieran, estatu batuek estatu politika bihurturiko kontzeptua, 1951an agertu zen lehen aldiz Ipar Amerikako armadaren hiztegian. Guda psikologikoa, irakurtzen dugu, ekintza multzoa da, propagandan eta beste informazio bide batzuetan gauzatua, talde arerioen, neutralen eta lagunen aurka haien ikusmolde, sentimendu, iritzi eta jarreretan eragiteko erabiltzen dena, nazioaren politika eta helburuak babes ditzaten. Haien aintzindarietako bat John Foster Dulles izan zen, Estatu Batuetako estatu idazkaria eta aldi berean United Fruit Company multinazionalaren legezko ordezkaria. Kuba guda psikologikorako laborategi handietako bat izan zen. Lehen adibideetako bat, 1961 da. CIAC, Kubako Eliza Katolikoarekin elkar hartuta, iraultzak uharteko aurren guraso ala kenduko zuelako berri faltzua zabalu zuen. Izuak eraginda, ia 15.000 aur atera zituzten Irlatik. Peter Pan delako operazioa. Guda psikologikoaren erraminta nagusia edabide masiboak dira. Sede argi bat izan da. Helburu diren herrialdeak, erakundeak eta pertsonak ahultzea eta ezegonkortzea. Gaur egun, adibiderik paradigmatikoena Venezuela dugu. Izan ere, bertako gobernua, Washington edo Miamiko edabideen guda psikologiko biziaren sede da, baita Caracas, Bogota eta Madrilgoena ere. Guda psikologikoa, kezka, atxekabea, zalantza, etzipena eta damua eragitzen saiatzen da. Ekintza zuzenean edo zeharka jarduten duten eragile askorekin kombinatzen du. Ustezko erakunde eskanpoko erakundeak, fundazioak, pentsamendu zentroak, alderdiak, guda psikologikoa, buruak eta bihotzak nahasteko eta engainatzeko baliatzen da, haiengan eragiteko. Borroka psikologikoa, eskerrak eta pentsamolde alternatiboak proposatzen duena, ordea, irekia da, ideien arloan mugitzen da eta eztabaida du arma. Zalantza argia da. Posible da, sistema nagusiaren ezbestelako prozesuen bidez, ideien bitartez aurre egitea, kontzientzien aurkako suntzipen handiko armak erabiltzen dituen etzaiari? Armas masivas de destrucción de conciencias.